Eneko Oregi, Hezkuntza Sailekoa, kanpo harreman eta plan estrategietarako aholkularia. Eta gaia euskalkiaren tokia irakaskuntza arautuan. Bueno, Adolfo adizkidea buruzatu da ez lagunik nago dut. Emozionatu egin Adolfo. Bueno, Hezkuntza Sailak alor horretan, honetan, egin dauena eta egiten dauena, noski, nipaino hobeto zautu duzue zuetariko gehienok. Nik ipuzpalo puntu bestik ez doaz aipatuko. Alde batetik, bueno, esan, larogeta bi urtetan hasi zala Hezkuntza Saila Bizkaieraren erabilera eskoletan, eskola munduan aztertzen eta lantzen, eta orduan artean, baino gehiago egoan, eztabaida eta desadostasuna bideratu durarik. Lehenengo beharrak, esango nuke, lehenengo tariko beharrak, mila beratzen da, larogeta bi urtetan, izan zirela lehenengo Bizkaieraren idatzi ereduaren finkatze aldeko lanak. Hainbat eta hainbat lagun, aditu, alkarte eta tarteraz batera, Hezkuntza Sailak bihar horri ekin dutzen, bihar hori hasi eban, eta Euskaltzaindira 1982an aurkeztu eban Bizkaieraren Bizkaira idatzi ereduaren idatzizko ereduaren oinarrizko puntuak. Eta arrazkero Euskara Hezkuntza Sailak markatu. Hezkuntza Sailak argitatuta ditu 3 liburu, eta 3 liburuotan batzen da Bizkairazko eredu idatzia. Bizkaira idaztarauak, eta ditza, Bizkaiko euskera eta euskara ditza Bizkaira edatua. Larogeta bien bertan, Hezkuntza Sailak baita be iritsi jasoketa aldi eta zabal bat errostean adierazpen bat eban euskararen erabilera Bizkaiko irakaskuntzan izeneko adierazpena. Adierazpen hori, lehen esan bezala, Euskaltzaindiko, Euskararen aurku batzordeko, Bizkaiko hainbat irakaskuntzako aditu eta elkartegaz batera landu ostean. Dokumentu hori izan da, azkeneko 20 urtetan, Hezkuntza Sailaren arau nagusia Bizkaieraren erabilerari buruz irakaskuntzan. Eta dokumentu horretan, justu komeniko litekela, dokumentu hori aldian behin errepasatzea, gauza garrantzitsuak esaten dira. Esaterako, irakasleak indartu egin behar du aurrak etxetik ongi dakarrena, oker dakarrena zuzendu eta dutzuneak osatuz joan. Umearen ezaguera gaitasunetik urrun dagoen eredurik ezartzen saiatzeak berekin duen arriskuaz, etxetiko euskararen eta euskara batuaren zilborrestea etetearenaz jabetzea garrantzitsua da Hezkuntza Sailaren ustez. Eta baita bere, garaiaretan agian errepikatu eta azpimarratu beharrekoa esan gauza bat, gaur segurutik hainbeste, ez da beharrezkoa hainbeste izango azpimarratzea, baina orduen bai, esaten da esaterako, eskolumeek euskara ondo ikas dezaten izan behar du beti ere alor honi dagokionez euskaraz diharduen irakasle ororen lehen helburu eta xede nagusia. Batuaz nahi Bizkaiarazari, euskaraz hitz egiten irakurtzen eta idazten ondo dakien eskolumeak erraz lortuko du hizkuntza eredu batetik bestera pasatzea. Forma bat ondo ikasitakoan erraz ikasiko du bestea. Euskara jakitea da beraz ikuspegi honetatik garrantzitsuena. Batuaren eta euskalkiaren arteko auzia helburu nagusi horren menpeko arazoa da. Ez inola ere haren pareko edo haren gainetikoa. Dokumentuaren garapena lehen esan dudan moduan zuetariko askok esatuko duzue nipeño hobeto donikenia ondo. Arrazkero Hezkuntza Sailak orduan, momentu aretan 1982an hartu eban konpromesuaz bat Bizkairazko irakas materiala bultzatzen hainbat behar egin dau, eta urtero, ni osoko espanago 1982 bitik aurrera, eima
deialdian bizkaierazko materialgintzarako lekua dago, leku apartekoa. Bai idatzizko irakasle materialgintzan, bai gero ikus-entzunezkoetan eta bai gero sugarrigintzan. Eta horri esker, eta Bizkaiko hainbat irakasle eta bereziki argitaletxe bati esker, gaur egun hainbat material dago bizkaieraz, 1982an pentsatu ezinekoak zirenak. Materiala zainera irakasleak eta irakasleen prestakuntzan bere, hobeto dakizu da dinotzuen barriro, hainbat esfortzu eta legin egin dago hezkuntza sailak. Aitatu beharra dago gainera, baita hezkuntza sailak Labairu ikastegiaz urteetan eta urteetan izan dagoen elkarlana. Alde batetik, egarako prestakuntzaren arian, eta alde batetik hezkuntza sailak beste inori ez dutzu aitortu, beste inoko elkarteri ez dutzu aitortu Euskal Herrian, Labairu ikastegiari aitortu dutzen leku bat eta aitorpena. Bueno, egindako bideak, eta gaur egun esan behar ez dago, hainbat eskolatan, Bizkaiko hainbat eskolatan, Bizkaiak leku erosoa duko, batzutan beste batzutan baino zabalagoa, baina edonola be leku segurua eta gero eta aitortuagoa. Biztan dago urte honen, pasautako urtearen ondorioz, Utzune-ape argiago ikusten dugu zela baina. Onjala hori urte edozak gauzak emote bat aurrera penditzen da, eta gaur utzuneak, lehen bezala, utzuneak eta faltak argiago ikusten dugu, eta euren beharra zertoago aldarrikatzen dugu. Nik esango nuke amaitzeko, gero elkarrezketarako bidea moteko. Nik esango nuke, arazo bi dago zala momentu honetan, arazo nagusi bi. Hala batik, arazo soziolinguistiko bat. Bizkaira, noiz, nok, zertako eta zertan erabiltzeko da egokia eta proposa. Hori, nik esango nuke Bizkairaren esparruan bertan be, ez Bizkaia bakarrik, Bizkairaz berraiten dugun eskualde guztietan be. Galdera honei, itaun honeri, erantzun ezberdinak emongo luzkiela jende askok. Erantzun ezberdinak emongo luzkio abade batek, irakasle batek, bakarritar batek, profesional urbano batek, fabrika langile batek, tabarnari batek. Hau da, egoera soziolinguistikoaren aldetik uste leheneko azterketa falta dugu zala, azterketa sakona falta dugu zala, azterketa zehatzak, jakin zer jasoten den benetan kalean, auzotan, herrietan, nogaz, zetaz, zelan berreiten dabe. Eta auzo deskrezio hori, deskrezio zehatz horrek, argituko luzkigula zenbait gauza. Eta bigarrenik uste dut, norma soziolinguistikoa, arau soziolinguistikoa, hau da, bakotxak uste duguna aproposa dela momentu jakin batean, gai jakin baten gainean, eta persona jakin batekin berbaiteko, ez gauzala danope oso bat, ez gatuzela danope oso bat. Batzuk egingo du modu batean, beste batzuk egingo dabe beste modu batean. Eta uste dut hori utzune horrek, utzune soziolinguistiko horrek, oinarrizko arau soziolinguistiko gizartea guztirazen daben horrek mugatzen dabela neurri batean Bizkairaren normaltasuna baita eskola munduan be. Eta bigarren esango nukena da eskola munduaren zeregina zintan. Eskola munduak gure inguruko gizartetan helburu jakin bat dauka. Umeeri, o gaztieri, beste trebetasunen bateraz batera, beste trebetasun hainbat baino lehen hau, hizkuntza jantzia eta ikasia erakustea. Hori dago eskolak ingizun nagusi gure inguruko gizarte guztietan. Guk barriz, askotan, gutariko askotan,
bota gura dutzagu eskolari gainera famili transmisioak betetzen ez dituan emateik dizu. Gura dugu umeak eskolan ikasi daien beste dugu hizkuntza normalduetan etxean edo kalean ikasten diren erregistro, forma eta berbaerak ez da. Eneko, Adolfo paino laburrago egingo zendula eta berbie bete daixun Jose Muruagari paseko dutza berbie da, jarraituko